Txorien eta Rock eguerdion eta ongi etorri astearen bukaera honetara ostirala du. Ai, barikua, heldu da. Bueno, padre, guretzako egun guztia, berdina. Ostirala, bai, badauka zerbait biharko, baina biharta ze plan biharko? Zara espertuko txorien gabe? Sabatua? Bai. Ondoloin, gozari politia, Beste. pasiua. Bai. Ondo, lasaitasuna. Baina hori da, gaur egun guztia dukazu, beste egunetan. Lagunekin poteuan, lanbokaio batzuk afaltzera, eta berdel kroketa batzu prestatzea? Bitu kroketak ez, gaina, irakurri dutenean berdela, karo, nik, bitu, enakixen, berdela zagoenan kontserban. Enakixen ez du sekula ikusi. Oinori, kontserbazuk etxekoen josulako, erositxakua? Hau saldu iten da, Ez du sekula ikusi. Irakurri dutenean, ez berdela da, kamaratik kanpo esan dutzut, ez da? Kabaia moduan, saltzen dute, eta berdela, badago konserban. Eta berdela nahi nuen egin da, badakito izazoi ez dala, baina lehengunean sardina falafelak egin ditu moduen, gaur egun konserba zoragarria dauzkagu. Eta beraietatik tira egin da, sasoiko ez diren produktu batzuekin, barrezetak egin alditu, gaur bezala. Eta ingo du olako, berdel kroketa batzuk, eta eramango du olako aguakate eta perrexil saltza bate ondoan, eta izango lehengunean moduen, pixkat, gero igurtzi, eta jatekoa. Berezitasun moduan, ogibirrindutik pasabeharrean, ingo du irina, arrautza, eta hemen olomaluta dauzkat. Olomalutetatik pasatuko ditugu kroketa berezi hauek, eta horiekin frejituko du. Orduan, kanpoko eskola ere ezberdina izango da. Baina, kontatuko dizuet, errezeta guztia nola izango da, eta joango gara lanean azten. Osondo. Lehenbizi, kipula eta baratxuria txiki moztu eta erregosten jarriko ditugu. Jarraian, espinakak bertara bota, ondo erregozi, eta hori hasiko dugu patata purearekin. Horri gero, perrezila, arrautza bat, gehitu, eta ingo ditugu irinetik, arrautzatik eta olomalutetatik pasa eta fregitu. Eta saltza egiteko ingo du baratxuria talei, aguakate erdiarekin, ospinarekin, irabia gaioen ontzian jarri, eta gero birrintzen hasiko gara, eta oliba gehituz, bukatu arte. Zeiru izan zeizu? Itxura ona daukiela. Eta nik hori programazio baino lehen zautzu gainera, ez? Baina... Perzela nuta topo dozu. Nune mondotzue? Ez, azkenean hau da, egaluzea eta atuna eta hone dauzkagun moduan konserban, berdela saltzen dute, eta, gurik erosten dute, batzutan. Enaz jauzi, erderaz kabaia esaten jakola, da, horren potuak eta ikusi itxut. Berdina. Karo, baina, izenakin nik beti berdela, eta berdela nundi datorren, berdela dator gazteleraz, berdel esaten jakola, berdel dator aldi berian, berde jotik, ez ardotik, Vale. Berde joka eskenean gure dago esan txikixa eta berdia. Berde txikia. Eta azkenean, berdelak badauka hori, ez? Azkenean da tamaina txikitxokua eta koloriak itxeotza da, berdea, silarra, holan... Niri azala holan gustatzen jat. Oso politia dia berdelak. Oso gozoak izatea zuen? Plater bat bajiana, ceramikana, dala berdelan irudixekin. Beran azalakin ekarriko txorinera oso politxa, berdela itzen dugunean. Eta nik enakixen, mundaka inguruan, kostan, mundakan, bermion, lekeitixon eta, deitzen jakola betandixa. Berdela. Ni beti berdela, betandixakin ez dut entzun, bez. Baina, betandixak, handixa izan bidala, ez da, berdela, txikia. Ez dakigu etimologikokin ondi datorre, baina hori, hor dau. Nik arrantzan egizan itxasora gutxitan junaiz, eta junai izan nahi zenean, normalen berdeletan junaiz, eta da. Berdeletan, botatzen zulan pita sortzi amukin ero, eta lurra ere berunakin, erortzen da, altzatu eta emerdu, erori, altzatu, eta baina sortzi berdel bapatean eta dana salto gata, emozionatuta nego altzen ez, aurreneko aldi ez da, 15 urtekin ero junitzen, eta iruditu zitzaidan, ez da, laro ekillo ez da izen bat harrapatu genituen, eta gero, oginen, osabata guzti eman genien, eta oginen berdela jaten ez da izen bat, ja, uste dute, errezeta ez genulako osabatzen, beste erabatera, beste jango nuke. Nik betxu, kuadriakuek bauko bat arrantzalia dela, afizionatua arrantzan, eta egaluzia bai itxen dozkula saldu. Udapartean, bai. 5 euro lan kiloko, eta, karo, arraintzaro bat emoto dutzu. Baina berdelak itxeitxuna da oparitu. Eta orduan sasoia danean, Ez que berdelak asko harrapatzen. Baina asko harrapatzen ditu, eta beti izatea bidaltzen da WhatsApp taldera da, berdelak dauko, norbaitxe gure dau.
Ni beti hor egoten az prest. Berdela hartzeko, eskenean niri egisa da, arrain bat, beti jendeak esaten dago, bueno, merketsua da, ez dakize, ez dauka, baina berdelak benetan daukala saporea oso ona, gantza, batzuk esaten dago ez, zolan, atzetik niri pia gustatzen jat. Eta bada, holan, arrainen artean, merkia eta, baina, saporetsua. Eta nik uste jarri behar dela, merezi duen tokian, ze hor da, ez? Ate itxusia moduan hor da atzean, egaluzia, bizibale atza eta ez da gizar kriston arre, baina berdelak ere, hemen txorienen, egin jogu, berdela pia bat, eskabetxian, egin dugu susieran, egin jogu holan erreta, plantxan, egin dugu pia bat modutara, eta gaurkoan, behitu, kontxerban, eta holako kroketa forman. Nikenak izena da geixen arrantzatzen dan arraina. Mundu osoan. Berdela ira? Berdela, bai. Hau da, deskarga kopuruan urtean harrapatzen dan beste arrainekin konparatuta, geixen arrantzatzen dana. Hori, igual asko hartuko dielako sortzia muen artean. Eta hori. Horregatik izango da. Baina, alatabe, denboraldixa ez da egin zabala, denboraldixa izaten da oso motza, oso motza hor da berri partien eta ikusten dut txuzu. Arrain degira eta baldin basoia ze, daukotzu ez, horre, arrainen eta sasoiak. Normalean izaten da, antxoa etortzen da, gero antxoa natzetik berdela joten dira berdela jaten, eta berdela zein jaten du, egaluziak, normalen holan da, erresa holan ide. Ez, tamainan arabera, bat dator, txikia handiagoa jaten du, eta handiagoak, eta gero biankako arrapakariak datoz, da horiek danak arrapatzen dituzte, ez? Eta getariko garai zaharrak, bizizituztenak, horrek esaten daue, kostaldian azten zienean, justo, ez dira esaten martxoan edo apirian, esaten zen, azten zirenean mimosa zuaitzak, hor loratzen, hori zala momentua, azten zala berdelan sasoia. Abitu. Baina, gaur egun, komentatu dugu hemen pila bat alita, baina, aldaketa klimatikoa dala eta ez dala, aldatuko ziren bebai denboralditxek, da ezkenean berandu hau etorriko die, olena, o... Gu bi mimosa okin gendu zen, bat, aikitan basarri onduen, han eskerreta eta erotion da etxean beste basterren, beste mimosa. Eta ja, ez da bat, ez bestia. Ez. Bixak, aspaldi botazen. Ni mimosa pia gustatzen gat, eta honek lore horixak, lan bola formakuak eta laukienak, eta nik erosten itxu getxoko lorategi baten, holako sorta bat. Hori niri eskatu? Mai gainean aurritze da. Aurrekoan, nira metorri izan nirala, 5 urtero etxera. Eta ez da, hori nondik atara dozu. Hemen erosten dut. Eta ez da, zemat ordaintzen dozu. Hemen sortzi, holan ramo bat. Eta nire, eskesarat tonta bat. Eta horazin jaten, sekulako gauzak esatzen, eta nire, eskerrik asko. Ez dutzen esan hori, esatzen, ume. Zarat. Ume, ez zelan ordain juzeike horregatik. Bai. Holaxe, ez jakintasuna. Bai. Batzuk ontxe ikusten da, nire lagunen artean eta txien aukitzen daue, bakitzu horrek lorak, diela pluma antzerakoak, horrek berez plaga badala, horrek beixak dienak. Luma baten? Horre loma eta dauzela, leku danetan. Baina erreka bazterrien edo gehiago da olako eskinetan ez dira? Horrek, bakitzu zentzu dien. Eta horrek jendiak, erositzen ditxula dekorazioa bezala etxian aukitzeko. Baina hori gaina kanpokua ez da, hori ez da plaga bat ero... Bai, kanpokua da, eta gainera ontxe dabil, pila bat hartzen. Eta ordaindu iten dabe horregatik. Beharren eta horre bazterretan dauzenak eraman etxera. Hori petza. Hori bebai pasau jaten, bakitzu zentzu dien hone ardo botiak dama joanak. Bai. Horrek berdiak, potolo-potoloak, eta horrek oso modan jarri ziren, indala 5-6 urte, eta merkadiotan eta pila bat egoten ziren, da jendea jartzen zitsun dekorazio bezala, euren etxietan. Eta ni hasi nintzen, holako aplikazioetik, eta merkadiotatik, eta kostatzen da, diru pila kostatzen da, 50 euroan, 40 euroan da, hola. Utzik, holan... Ardo gabe barruan. Bai, dekorazio moruan. Bai. Eta amaterek, esarostan, honek nik trasteruan pila bat daukat. Eta nik, bai, eta eman zuztan, holako 10 edo, bi etxin jarri, bestiak saldu initxun, eta jendeak eroste itxu. Eta hori, hola. Danetarako da. Bueno, platerian eta berdelakin, hainbeste kontu kontari ibili, barriketero batzu gara. Beitxu, zuk pentsau, zenbat arrantzatzen dan, bakarrik martxoko berdelan lehenengo deskargan, 2 milioi kilo.
2 milioi kilo. 2 milioi kilo, pentsau, Badie batzuk. Hemen gure... Eta gehien bat, konserbarako izango da. Zen edo desan, freskua horren beste ez da saltzen, argi dago. Pentsetan dut ez? Ez dakit bidaliko itxusten kanpora edo, baina, eta presixuan be, zenbatera uste oso, saldu zala? Kilo eta euro eta piko, 2 euro eta piko. Bat 30 mar. Bat eta piko. Bat 30 mar kiloa, bider 2 milioi, pentsau, Ja, baina nero zen, gasolinatan agarestitu da... Ez, baina pentsau, 3 milioi territxo, ez daula... Bai, agastuak ere, horrak arrapatzeko, gozien dexenteakoak. Egon dia. Bueno, nik hemen, errezeta, hor, kipula eta baratxuria, gurina eta olibarekin erregosten, eta bien bitartean patata hauek egositza dauzkat, horre egositxoto eta magos 40 minutu, eta ingo ditu dana da, gero, betiko purea pasatzeko lako gailu batekin, birrindu ingo ditut, eta ere izango da, hau izango da oinarria. Ze oin ingo dut hemen pixka kipula erregosita dagoenean, hemen espinakak bertara botako ditugu, ondo desegin ingo dira hor, eta ja ura lurruntzen danean, izango da patata purea, berdela, espinakak, hemenko nasketa udana batu, eta horiekin gehi arrautza batekin, jungo gara gure kroketa berzia hogei. Oso, no? Hau erabili dutan moduan, errezeta hau kroketa patatanak, makaia barekin oso goxua geratzen dira, beste edozin konserbakin aldituzue. Orduan, oinarri hau hartuta, gero sartzen diozuna, zuen esku, Eta urrengo baterako, patata esposunai geixau erabili. Hemen txaukau, gure taldekide genok, ekarri ditxun, beste ordezkatze batzuk. 3 lau egon da amazki omen da, jendeak galdetu dugu, Zer dira hor gainean dauzkazuen fruitu ero tuberkulo berezi horiek? Hau, malanga. Eta, malanga da, azkenean patatia, eurak erabiltzen dabe, patatia izango basan morua, da, itxen dabe frikitxu, edo olako kreman bebai erabili, esniakin eta gurinakin. Beraz, urrengua, malangakin. Bai, malangakin, edo, hau ditzen da, kekizke. Eta kekizke bebai, berdin erabiltzen da. Hau, barrutik, txurixe izan biharrian, holan, bastakit, emoten da, hau, yuka bat erabili ginuna, baina barrutik eukitzen da, hau koloria. Iluna, moria egosten dosunean. Hau da, ñamea, por cierto. Eta azkena, pura desberdina da. Hori txorienen izan genuen baratzean, eta erabili gendun, kozinatu gendun, purea eta genuen, pisto bat gendun. Bitxu. Hori da, izan da, izena arraroa bai? Ñame, hau? Bai. Hau txaiotea. Eta sala hori da plastikoa modukoa, gorra da sala. Eta hau barrutik izango da kalabasa baten antzera. Nik lauretatik hau da probatu duten bakarra. Eta hori, hemen txolan exotiko etorri gara, eta genok ekarri duzku, bere herrialdeko gazta, bere herrialdeko nata, garagardoa bebai, eran ditugu apurtxo bat, eran ditugu 2 toña, eta... Izena dauka ona, toña. Bai, toña irabaztekoa, irabazi biesuna. Hortik etorriko etena zerbait hortik, Zerbait izango izena... Toña bat harrapatu dut. Zein duzu, toña bat ez lau toña hartu ditu. Eta hortik toña bat harrapatu du. Baina egia da izena parregarria. Eta zerezia oso goxua. Baina suabia, ez? Bai, 4,6 dauka gradu. Eta dauka puntu bat olan, dultzia moruan niri, pia guztau jate. Nahi baduzue, txorien ikusten baduzue, bakit euskeraz dala, baina... ikusten basue da, beste herrialde batekoak izaten basari, eta nahi dozu zuen garagardua, zuen herrisetako garagardua guk probatzia da gurekin partekatzia. Bidali, email bat txorien abildu aitebe.deuse da, guk bidalikotzugu. Hemengo elbidea. Bai, eta bidaia nahi baduzu guan zuen herrialde ezautzea, zuen herriko gastronomia bertatik bertara ezagutzea, gero hango errezatak ekarri alizateko, zuen familien etxetara. Guk zuen gatik egiten du. Bai, gero berdin zaiguan, familien etxetar, ez dugu lan postizarretako tolik, ez da gutxio ere. Zuen familien etxetan sartu, eta hori da. Ni etxetar, jugonez. Kipula eta baratxuria erregosita. Ona, gure espinakak. Eta hauek, ere hemen, bakizu, espinakik egin ze gertatzen denez, ura lurretzen jungo da, eta pixkanaka, murrizten joango dira. Osondo. Eta hemen ikus dute kilore olioa, da ontxe geroz eta gehiago erabiltzen da. Nik pare bat aldizkoena soan supermerkatu batera, da ja botillak geroz eta gutxiago egoten die. 9 euro eta pikuan da oliva virginia. Lehengonen ikusi naben bat, 14,5. Bat arrunta, hori da, ez da. Bat premiuma edo. Hori da. Holan, egunerokotasunean eta erabiltzekoa. Beraz, 15 euro botillara, berdela oso merkia dan bitxartian,
oliba-olioan presioekin dau goraka eta goraka eta goraka, eta dau geroz eta garestixagoa. Orduan jendiak badabil bilatzen olako alternatiba batzuk, oliba-olioa ordezkatzeko. Bueno, gauza batzuetan, egia da, frigitzeko eta hori, baina, hombre, nik... Entsalada baterako ez. Baina, entsalada baterako adibidez, hasi die sesamo olioa erabiltzen. Oso astuna da eta fuertia da, baina... Neurria. Hori. Eta gero bat, nik ez dutela ezagutu edo, nik uste ez dutela inoiz ikusi holan denda baten, dala oliba patxana, orujoa esaten da... Baina hori, dendan ez da ikusten, ez? Zena, matzana? Bai, orujoa, bai, patxa, oliba patxa. Zein da oliba patxa? Orujo. Bai, hori da, azken, ja, esprimitzen dutenean dendan. Hori da, berez, oliba olio izenez ezin da saldu. Ez. Da, ez dakit, olako lehenguzu itxusia edo. Baina nik hori, esaten otzuna, hori dendatan ez duten sekula ikusi. Bai. Ni aldatu ingo dut, zemen, apoiatu iten da danean, da hor, goporra handixe izazeukan da erotzen ibiliaz. Baina hori, eta nik hori ezautu dut, eta segun zen jatetxen baten ere, erabili izan du, ez eguntzeko eta hori, baina frigitzeko eta holan gauzak eta, oliba hori jo, patxa, nik... Oliba patxa. Behitxu, nik benetan ez dutela denda baten ikusi, Igual, esaten baztuzu, behitxu, botila hori da, igual, hori, beti da nik fijau, baina... Baina, Patriz, badizu jartzen zer dan, oliba olio, pentsatuko zen. Claro, baina etiketan jarriko zue... Hombre, jarri bat. Osa, ezin dotzue jarri oliba olio bat danik. Hori da. Baina beste eta moduan, Virginia extra dala jarri bat dizute, ero oliba olio bakarra, eta hor, kalidadiak... Eta, askotan behitxu, ni txillidalekun egon nintzen Euskolabelekin, oindala, urte terdi holan, eta hor, kontauzoskuen, badauzela bebai, oliba olio virgin extra batzuk, ez dira ainonak, eta gero dauz, oliba olio batzuk, holan, arruntak ez dira extra jartzen, eta horrek askoz goxua bau dila. Hor bai, engainura eta eramaten dozkuela, orduan, da, marka hon baten konfiantza jartzia, eta horrekin juetik. Eta normalian, garesti ordaintzen badozu, normalian hone izango da, normalian. Hori danakin pasatzen da, ardagoakin, oliba olioakin, gaztakin. Eta nik egia da, oliba olioa bada gauza bat, garesti ordaintzen da, berdin zaidala, eta orain garesti dagoelako, ni lehen litro erdia, botella batzuk erosten dituen, 14 eurotan daulan, litro erdia, baina zemat irauten dizun. Ez que nik hori ensala, hori espreski ensala darako bakarrik eraitzen dut, erola gordinik pipermin batzuei botateko, ero esparrago batzuei, zainzuri batzuei botateko gainetik, gordinean, hori, eta zemat, irauti dizu denbora pila bat. Nik aitortu biot nahiko pijana zela horretako. Eta nik... Ez pija, baina gurot esan. Oliba olioa virgin extra, erosten dutela kooperatiba baten beti, eta holako botillatzar haunditxo batzutan, eta oso ona dela, eta nik hori erabiltzen dut, goizeko tostadak egiteko, entzalada kontzeko, baina bebai erabiltzen dut hori kosinatzeko, Eta hori eskenen oitxura kontua da, egisa da batzui, kosta bitxen jakela, igual, hori ez, tipula erregostia, oliba olio virgin extra batekin, fuertia pentsetan jakela, baina ni oitxutan dagoen ez da, asko gustatzen jaten ez, hori, danetarako erabiltzo bardina. Oitxura kontua, gauza aterako izinezek. Patata tortilla! Hori da! Patata tortilla, nik beti oliba olioarekin da Patriziako reskema guztiak apurtu zizkidan. Ni patatak behintzat gainera itxen dut, tipula erregozi, oliba eta virginakin, eta patatak bakarrik ekilore olioakin. Eta bebai, aitortu behar dut, maonez aiteko. Maonez aiteko bai itxot, erdi eta erdi da. Ze horrek bai emototza nortasuna holan fuertia. Eta horrela bilako zen nuke, erdi eta erdi nahi izan ezkero, baina oliba olio extra bakarrik, nik gero, ingo duana ez da maonesa bat izango, baina saltza ingo duana, azkenen dana gordinek, eta oliba olio extra virgina erabili dut. Baina, aguakateak eta lehunduko du, gero baratxurian indarra ere egongo da, orduan, bai hor pixka jolasten dut horrekin, ez? Baina beste da, maonesa normal bat eiteko, kilore olioa. Oliba olioan kontsumoa jeitsi da 12an, eta bestiak igodie kontsumoan 54%. Berez, imagina, hori, merkatu batentzako edo denda batentzako, da guztiz... Da gaina oso aldakorra, zezuk pentsatzen dozu, urtero bezala salduko da, pila bat eroste itxizu, ez duzu, jendia, solo da bila urten.
egia da nik gero, etxean fregitutako gauzak oso gutxi jaten ditu. Noizean behin patata fregitua bai egiten ditut, baina gero ena ize olako gauza ogi birriñutik eta pasatu dagoak eta olako frigitzekoak eta egia da, etxe askotan entzute, olako gauzak askotan jaten dituztela, ez? Orduan alde hortatik be, gure etxean olioa esaten dena frigitzeko ez dugu horren beste erabiltzen, ez? Baina horren arabera, jendia be hori moldatu alko zuen. Nik be, gainera patatak itxeitxut, noixian behin frigitu bai, baina itxeitxut airfryerrean, eta kroketak eta bakrenik gabonetan jateitxut, frigituak eta etxean besta, ez ditxut, dena salia. Hemen, holan, antojuak entzeko eta badaukau txorineko errezetak, baina nik normalin etxean nahiko, ez daki, simple. Hor, egia da, eta, bueno, airfryerra esan da, hor nahi izan ezkero, airfryerra ez daukezuna, bakizue, labea baldin badukazu, aizea botatzen duenetakoa, hori airfryer bat, baina undian, Osa, azkenean ez du aztu behar, airfryerra dela, frigitu ez du nahi, da, labe bat, aize beroa botatzen duena. Diru aldetik bebai, kontsumitzen dau, askoz gutxi hau, Bai, hori bai, labe batek, baina, bueno, labe txikia beba du, Osa, azkenean, hombre, tamaina aldetik, labe baten erena da. Bai. Ero gutxio. Edo laurdena. Ero gutxio. Bai, orduan. Bueno, hemen, ikusten nuzue burrukan, nahi dut esan patata pure hau egiteko, kroketak egiteko, ez du balio irabia gailuarekin. Ero nahi izan ezkero sardezka batekin, ze olako gailua, azkenean puria pasatzekoa, etxe askotan jendiak ez du izan ere ingo. Gaur egun. Gailu hau. Ez? Bai, baina horrekin hori 2 pasada eman beharko zitzaizkion. Ez? Ontxe ez topatzen. Baina dauko lan gailua da... Bai, zapaltzeko hori... Zapaltzeko moie badaukana. Bueno, Euskal Herrixan, bauka garrantzia berdelak. Bai? Eta ontxe Asturiasen badabil beste errezata batek garrantzia eta hori ospia irabazten. Eta hori da egaluse biribilkia. Egaluse biribilkia gaianik, zorien egin nauen. Hori esan behar notzun, Ez nauen oran kanoniko bete, segero errezeti eta nik irakurri nauen, nire moldaketak egin nitxun, eta gero egizara apur bat aldatu nahuela, ez hori ez da guk biak egin. Hora bile, eta bizatzetik gaiuak eta taratu. Baina ekarri dau, dana lodi-lodia atarako zala patata bat olan, bueno, momentu batian ningo genuke, baina jango nituzke, holako... Patata atal hauntiak. Lodiak. Galuse biribilkia da, Maria Dolores García Lolik, 78 urtekin ondoik anan dabila sukaldari lanetan. Bai. Emakumeak bai, bauka aukidena, eta dau, Ribadeseiaz, Asturiaseko herri honetako tren geltokiko jatetxe, edo, kafete gixan, berak eitzen daun lan. Eta asmatu zen, hasieran, ez berak esaten dago, itzala inobez urbiltzen, gero herrixan eta hasi ziren bere tortilla patatak ospia irabazten, eta gero, indala 13 urte udaletxeak antolatu zauen olako, lehiaketa bat, eta berak egin zauen, galuse biribilkia. Bai. Eta orduan, irabazin zauen, kristoneko ospia irabazi zauen, eta horrezkero oso famatu bilakatu da. Eta errezetia izango zen, berak esaten dau, lehengo, denbora eskaini bijakola pila bat. Osa, lehengo da, denbora geixen erabiltzotzena da, egalusia ardu eta ondo garbitzia. Berak, 12 kilokin itxeitxu 17 egaluse biribilki. Eta batzuk, aurten bebai, Belgikatik etorri dela hori bikote bat, eta esan dutziela, erosi dutziela ez dakizen bat, izosteko, furgonetien eruteko, euren herrialdietara, hainbeste guztau jakela. Berez, horrek, berak esaten dau, oso kantzauta da biela, urtero udaro, argaltza itxula, 4 kilo. Lan horrek egiten? Horrek egiten, ze, azkenean. Berak esaten dau, bakarra tortilla patatiain, ez da bakarri tortillak eitxia da, patatak zuritzia, frigitzia, tipula itxia, tortillak itxia, bestia egalusia garbitzia azkenean da, bera bakarri da usukaldian eta lan asko da. Eta atzeti datozen gaztei da zatik ez dira ikusten nola egin eta berak... Jubilatzeko adina badauka. Eta berak beti esaten dau, aurten behitxu azkenen gurti izango da, aurten azkenen gurtie, eta berak emototzana gero adrenalina da jarraitzeko lan gogua eta grina, da hori, gero doi esela, eta pila basaltze itxula, da jendia egoten dela, igual,
bi orduko bidai bat itzen dalako txien, bakarrik hori dastatzeko, eta orduan berai hori, ematatza kristoneko satisfazioa. Hori da sukaldarien satisfazioa, Patri. Azkenean bitu, zema sukaldari daudenez, nik hori ikusi izan du, jatetxean hartu eta zerbitzatu, eta lehiotik, sukaldeko lehiotik behira, ber, zer reakzio jartzen duen, bezeroak janda gero zu prestatu duzuna, ez? Eta horrekin behira hori, basean irudi bat, argazki bat, Ferran Adriana, eta han egoten zala, behira, ber, ze sentsazio sortzen zituen bera prestatu da. Eta hori azkenean, sukaldari, plazer ematen diguna, ez? Jendia gustora egotea, zu prestatu duzunakin, eta janarekin, ez? Hori kontuan aukita, hori, lan politxa dela, azkenean da, posik eitxia beste pertsona batzuk, disfrutatzia, da eixa da. Hemen, Patri, behitu, bota dituk ikusteko. Purea hemen dago, patata purea oinarrian. Gero bota diot, kipula, espinakak eta baratxuria erregozita. Hemen oin, mamurtzen ari naiz, arraina. Hau, naziko dugu, eta honi arrautza osoa botako diogu, eta ero perrexia, hor daukadan perrexi guztia. Gatzez da, piper beltzez ondu, eta izango da oinarria gure kroketa hauek egiteko. Eta ero izango da, pasatu irinetik, arrautzatik betiko kroketa normalak. Eta ointxe, egaluzien biribilkiekin eta gabizela, ointxe lolik deskantxo apur badauka, ze egaluzia bakarrik izan dauz, sasoia danean, eta ointxe bukatu da, aspaldinik. Egaluzia ondiokan erosinaen freskua urria erdialdian, baina, ez da eze begeratzen, berez, ointxe hartu dugu bere atxeden aldia, oso merezetakoa, berez, hemendik loliri besarkada bat. Opa loli. Oporrona gozatu eta oporrak hartu, deskantzau da isela, bai. Biarrezkoa dela. Zuk ustuzu, bada jentea, Patri, ez dakina gelditzen. Niregatik esaten alduz. Ez, jende, baina hori, baserri giruan da zenbat esaten, hori ez da geldi goten, eta batzuk egia da geldi goten dienean, ja esatezu, txarra. Ja, zulora. Bai, orduan bakarrik geratzen dira. Bai. Eta zuk, edo tutzen gatzu, edo burure etorten gatzu, Euskal Herri mailan, zeni bat etorten jat. Jatetxe bat, asmatu dauela, plater bat eta bilakatu dela oso ospetsu? Bat bakarrik eta mundu baina... Ez kezan da, ondarro nau lebatza... Bai, enborrana. Hori da, zer ditzen da? Bai, itzein izan du baina. Bai, itzein eta ein. Bai, eta ein, hori da. Guk hori gaina enborra, etxe barriko batzen lan iten genuen, orduan, enborro hori plantxan iten genuen, da, eta azkarra goiteko erabiltzen genuen, budinan ontzia, flanera ondiak, eta enborran gainean plantxan jartzen genuen, eta horre bai pixatik zuen labe funtzioa, ez, danetik egiteko, baina izena nahi goratzen. Baina, gure taldia? Horrituko du. Ez dago egura bilatzea. Bai, besteren bat olan burura? Ez, oin olan... Ospetsuak itxen diezenak, die pintxo tabernak. Guzti dizu pintxo tabernak, bat ez leholan errixetako eta gure irixetako aldezarretan, eta batzuk hilarata dana daukie, ze ospia daukie, sarixak eta dabiz pila bat irabazten, eta azkena, sari bat irabazten izan da Ganbara taberna, Donostiko aldezarrekua, jaso zaben Hondarribin, pintxo taberna, oberena saria. Hau da, ez pintxo konkretu batek irabazi daula sarixa, baizik eta orokorrean kontzeptu erdia. Ni, enaz sekula egon Ganbaran. Betxo, gomendatzen doztazue, batek esate doztagolan atzetik, bai, urbilduko gara. Gure bosue berbai gonbidatu, guri ba. Prest? Bai, oizua. Bai, oin izango da, bakizue, baina, gero saltzan egizuet erakutzi. Orduan, arrautzak irabiatuko ditut, irinetik pasatuko ditut, arrautzatik, eta ero esan dakoa, olomalutak erabiliko ditugu ogi birrindu beharrean. Ogi birrindutik berdin pasaldi juzue. Ingo ditugu bola batzuk, eukingo ditugu pres frigitzeko, eta gero saltza momentu batean ingo dugu, eta etorko dago frigitu eta gastatzen. Bagoaz pixkanaka, hemen batzuk inditugu, eta, betiko, hemen nina, irinetik pasatu, arrautzetik pasatu, eta gero, kasuntan ogi birrindua, baina bestela, ogi birrindua ez, parkatu, kasuntan, oloa malutak, finak, ze oloa maluta badaude batzuk lodiagoa direna, hone die finak. Eta, hau, utziko ditugu hemen ja olioa berotzen daukat, eta saltza askarri modu. Batzu eran, testuria eta espajako gustatzen, bebai aldozue horrek birrindu apurtxo bat. Hori da, bai. Eta horrekin bebai jarri. Getxon, Portu Sarrian badau taberna bat, itxeitxula, Idiazabal kroketak oso goxuak. Bai. Eta ogi birrindua biharriana mueslia. Orduan, betxue. Osa, horra bilatuko zizure o... Maspasa bat, baina ni maspasa hortan...
Eta bai, oso goxuak benetan. Nik probatu ditudan, kroketak olan goxuenetarikoak. Eta perezia. Eta bai, pintxoa ipagarrien artean, Ganbara tabernan esan duguna, sarixe irabazi dagoela, onjoak plantxan arrautza gorringoa eta fuarekin, itxitxuzte bebai olako txangurro tartaletak, itxitxute pipermiak frigitxuta, zainzuri pintxoa, txistorra ostorea, klasiko handixa, baina egisa da, kalitatea oso ona omen daukie, eta berez, pintxoak lekudanetan aurketzeko muruko, baina bertan, sapore bersi bat daukiela. Esan diute lantaldeak, kola handiak goten diela, jende itxoiten, hor pintxua jateko, ordu bateko kola da, ez da doztien iri. Hemen, guk esaten duena, jakiteko jatetxe bat ona da hon, zuek behiratu inguruan, jendia dagoen, Askotan bai da, ez da Ganbaragatik, baina asko bai da, nik bidaiatzen dutenean da holan da, ez dakit, Italiara noia. Joenbizara, jatetxe honetara ez dakiz zer, eta igual interneten oso birala bilakatu dalako, edo ez dakiz artikulotan agertu dalako, edo ez dakiz olako gidatan, haukitzen dau, kristoneko hilara, eta gero, ni Italian batez gertau izan jat, Boloniara joan nintzen holan bidai baten, ona bai, baina eski gero aldamenean, kolarik etzaukan, olako iruzkinak eta irakurri, eta holan gutxi gora bera filtrau da ondo, eta kriston ondo bazkaldu izan dugu, orduan, pintxo taberna bai, asko dauz, ez ezagunak dienak, edo estiela hain ezagunak, materia prima oso ona daukienak, eta merketsuak. Jakinin bardala filtroa jartzen, eta, gero, egia da, osaukoak asko egiten duela. Hauei, bihotzak endu diet, baratxuri atalei, hemen aguakate erdia, baratxuri atalak 3 euro 4, baina bihotzak enduta horrek esan nahi du, hemengo erdiko sustarra hori, kentzen badiogo. Pixka suabexagoa izango da. Maltzurrak dira esaten. Oin bihotzak enden digu. Ez dauki oiz da hori. Aixuak. Zer dago, gaur ere beste listorren bat? Ez, eltzo bat edo ez da izan. 3 bota izko bat espada, gehiagi enoa botatzen. Oin, ospina txorrota dagoen bat. Zamin hauen guakamole, baina guakamole aldi olako bat. Perresilla. Pila bat dana. Pila bat. Zelan lortzen duzu guakamolearen kolore bixi hori? Ez da guakamolea eta perresilla. 2 kilo, 3 kilo lan begibistan? Bota, piko jagraka da, bota izki. Txigora, esietuta, Eta oin, hasiko gara birrintzen. Eta oliba olioa. Gutxinaka, segitzen. Oin hartuko digu hasieran. Eta bizango da, gure kroketa berezi hauek guztitziko erabiliko duen saltza eta berrea, Bai, berria da. Eta usaila, oin, lehenengoa etorri dana persilla. Ni hondi ban eskat etorri, baina gero urbilukat olako kata baten. Txak, honi egur emango diot, olioa bero behar dugu, azkenean kurruskarik eratzeko kanpokaldia. Eta listo. Zu, gero, zer, irla aldera zoaz, ero... Uarte batera noia, Mallorca aldera. Mallorca betan badau gastronomia lan luzera. Ez da, errez da handik atara duterako, Baina da, bertako osagai bat topau duterako, da batzutan hemen txorienen, arazoa aukitzen duguna, ez da errezatak eta topatzia. Batzu, asmatu itxea ditugu, eta orduan esaten dugu, da, ze izen jarriko txatu nahi. Manik sobrasada erabiliko tenez, Mallorcako errezeta jarri da, baina berez, ez tangua, Baina, sobrasada tartian, hori da. Txampiña jo baita, oso goxua dago. Kusiko oso. Oso goxua. Frigitzen goaz, olioa, ekilore olioa. Fuerte, ekilore olioa, kasu enten erabili dudul, baina bestela olio 0 laua erabiliko genuke. Eta hau izango da, kurruskari daudenean. Eta hau, gogoratzen dugu zigor, azkenean, egosketa edo frigitze askarra aukiko dagoela, osagai danak, gogoratzen dugu, patata egozia, tipula eta espinaka jarri dugu bai egozitxa, eta egaluzia ez, berdera konzervakua, orduan, egosketia izango da, eta kurruskari kanpotik geratzia, buelta batzuk, emango izkio, eta, zei txura daukan, honek, plater luzia jarriko du, Patri, igual luze batean. Bai. Hori? Hau. Bena, hortxe batean, bale. Hau esaten zinio Luzia ez? Bai, balio dit horrek. Bai. Etxo, hau itxen dane
fabrikara joan binaz, geixau hartzera txorinerako. Zer erabiltza itxugu, Bai, hemen, holako gauza gaina politia geratzen dira. Bai. Bueno, momentu batean, askar, hemen daukagu, gure. Patata eta berdel kroketak, persil eta aguakate saltzarekin zuentzako zuzenean txorienetik ostiral honetan. Eta hau, noski eskuarekin. Andri. Bero gongo da, ez da? Bueno, ni lehenengo ezer gabe, zapore hartzeko. Nik lehenengo erditsi zabalduko, behitxu ikusteko zuek. Daulan, aitzaki moruan, osteko. Aita bain beroa, Bauka berde zaporia, Eta oskola, kanpoko oskola. Oso na. Saltxa bixia. Interesgarria. Eta bila naztuta, zoragarria. Sobrasa da jateko moduan noin. Ingotzu favoria. Eta pintxo batetik, beste pintxo batera, nik ingo ditut barrengorrixak. Bai. Laban. Bai. Mallorca erara. Iepa. Zergatik Mallorca, sobrasadia, erosiotelako da hor tartian. Azalduko zuzelan ingoten askar. Lehengo, ingo ditut barrengorrixei bustanak kendu. Txapelak sartuko ditut laban, 10 minutu, 180 gradutara. Eta bitxartian ingo bustanak, zati txikitxatan moztu, erregozi porruakin, eta horri gero gehitxuko zau gazta krematxua eta sobrasada. Jarriko ditugu txapelen gainien, gazta birrindua jarri gainetik, eta gainerreko ditugu bazkenengo 5 minutuan. Eta? Kombinazio berezia. Listo. Eta ona, segur. Bai, berez, hori, zorraxa. Bai, gaztekarri ezu Mallorcako baita, ero ez? Ez, gaztekarriot Lizartzakoa. Tolosa onduen, aguntz gaztaketua. Oso ondo. Oso osoa. Bueno, hemen, Mallorcako errezetak egin izan ditugu, tumbeta egin genduen, hemen hori dana etxandazi joan puzle hori, eta... Ensaimadak be, egin ez, baina ekarri itxugu. Oporretan, zuk ekarri zinunez, oporretatik edo? Ez, ensaimada ez, ekarri nik ez, ez da genok ekarri, igual aldezekero. Nik ensaimadik ez dut ekarri. Ensaimada egun ematen egin bardo. Baina, zu sobrasada erabil izan duzu beste errezetan baten, eta... Bai, orduan, sobrasada bakizu, dala txerriarekin egiten da nango esteki, baina krematxu bat, esan dezagun pateantzeko bat, gehiago. Eta gehiago ere badauzkat, eta hemen sarrenda bat ekarri dizugu, bango esteki batzuen izenak, eta egia da, Mallorcak eta ibiltzen basadet eta bango arategietan da oso ohikoa diran, pila degusten dira, eta ez dakizu itxuraz batzu saltxitxoia eta ematen dute, eta ez, beraien izenak eta badauzkate, eta beraien berezitasunak ere. Nila bara noia, konta. Vale. Arrizada, sobrasaren anai txikia izango zen. Arrizara? Arrizada. Arrikada ez. Arrikada ez. Pikantia da? Arrizada ez. Sobrasan antzeko da, tamaino txikiagoan. 400 gramo dauzkate, eta sobrasada 800 gramoko erizaten da. Bai. Hau, gordinik gero kozinatuta jande alda. Gero, botifarro. Botifarra handia, botifarroan handia. Botifarro da odolki bate modukoa, odola erabiltzen da, eta txikiak izaten dira. Bizbea dago. Txerriaren uste, urdaia sobrasadaz betea izaten da, urdaia sobrasadaz orduan lodia izango da. Gero bufeta, txerriaren maskuria bete ez egiten dala, beste bat, bete garri ezberdina dira, baina dana bakizu, txerriak azkenean esaten dana. Txerrian dena erabiltzen da, dena jaten da. Kamaiot, kamaiota dago, gero kulana, jonganiza. Bueno, kontua da... Badauz, ugari. Txerria jateko itura handia dauzkatela, eta hainbat errezeta daudela Mallorcan eta Katalunian baita orokorrean, non txerrikiak gehi itxaski egin azten dira. Mari montaña. Bai, hori da, baina totala, itxasoa eta mendia hor, gujan, goratzen nahi, zolako izan zen, txipiroiak, sobrasa antzeko butifarra batekin, eta estiarekin. Eta gutizio bat iruditzen, ikusten ari nintzen nien esan nuen, emakumeo erotu inzegu. Zertan ari dago guri, eta gero egia da, gure kulturaren zati bada, eta hori txerrikiak itxasoarekin, eta gaina gozo estiarekin, eta olako nasketak. Eta kombinazio iruditu zitzaidan ikusgarria eta aukera baldin badugu Menorca edo Mallorca aldera jutea, eta olako
bertako errezeta tradizionala betikoak dastatzeko aukera baldin baukazue, dudarik ezein eta eskatu bertako jatetxetan, zebenetan artea egiten dute, holako nasketa bereziekin, ez? Baina, igual horrek estekixakolan bereziki dienak hanguak lortzeko zailtasuna aukiko duzue hemen, baina ez pentsau sobrasada lortzeko Mallorcara joen bidozunik, ze gaur egun, edozein arategixetan bebai, gainera euren propio itxen dago. Hemen, ekarri nunik egun baten pratzeko, Alberti Durangoko arategiak egin zuen bere sobrasada, pixkat lehorragoa, pixkat ondutakoa zan, eta arapera jartzen zuen, holan patean barik, gero xerratan jatekoa, eta goxua, oso ni gustatu zitzaidan. Beto. Arakinak hemen ere patria dira, esperimentuak eta legunean gabizen berbaitzen, hori, jatetxietan eta sormena zauela, baina gaur egun bebai, horako arategixetan, arraindegixetan eta, egoten da, hor bai dagoela sormena. Bai. Eta kristonoko kanteria. Patre, gaur egun jentia gaina, nik uste dut eskaera bat dagoelako, nahi dut esan hor jendiak arategitarrata jungo da, eta eskatuko dio, badaukazuelako gauza berezia, ero horrelakorik badaukazue, haizu, eta, ez daukagu, baina, zegatik ez frogatu, ez? Betikoa nik enuken egingo da, betikoa ez galdu, noski? Betikoa utzi, eta noizean behin, eta nik hori arategi... Oso berritxakin, eta hori aitzakisa askotan izten da, jendia eta gisa hurbiltzeko, lehen, igual, ez dakit, oinala 20 urte, zabaltzen zinun arategi bat herrixan, eta azkenian, jendia hurbilduko zen, bai ala bai, goixien errekauak itxen, ez dakit zer. Baina gaur egun, ein eta gero lan extra bat egin bida hori promozionatzen, sare sozialetan ibiltzen, jendia hausakua, hausagota hori komunikazioa itxen, hori produktu berrixak eta plazaratzen, azkenian, ez da bardina. Kontua da, zenbat eta zenbat arategi izten ari diren, naiz eta izan dira gainean negozioak, eta nik entzun ditu jain bat, lan bat badagoela, hau da, bezero batzuk badauzkate ja, bezero finkoak eta la ere, atzetik, jubilatu iten den jendea, eta atzetik inorrez, gaina familikoak ero jarraitu nahi ez, eta aurkitu nahi ez, ez dutela aurkitu, inor, negozio horrekin jarraitzeko, eta ez dala zerbait zerotik hasten zaela, baizik, eta esate izute beti, orain arte hau gara 40 urte hau egiten. Eta mongotzut gainera honen errezetia. Berdin, zu jarraitu behar duzu guk egiten du genuen egiten, baina ze gertatzen da, kalo. Ordutegiak, garategietan bakizu, goizez, gero gelditu, arratzantez berriro, larun batetan lan, eta jendeak horiztu nahi, eta penaoa da, baina arategi pila bat izten ari dira, eta hor, oine, badaude, horre, arakin eskola bat irekin nahian, hor Leio Kostelitza eskolan da behai ematen dituzte baita erakusten diete jendea, bideratu nahi izan eskero, sukaldaria izan beharren, arakina, ero olako esteki ezberdinak eta egiten da erakutsi, eta zerbait egin behar da, pena da, nik esaten dizudana, ez? Konfiantza daukazunean arakin batekin jun, eta aina berak esaten dizu, betiko daukat, baina hori du froga bat honekin ez dakit zer. Probatu, gustatzen zaizu? Hori ilusio bada. Bai, ero ez, eta berak, horren arabera, jendearekin daukan, zer esaten diotenen arabera, jarraituko du horrekin, mantenduko du betiko, ero ez. Ni juten izan ategian, gaur egun ja betiko, lehen azizan, froga moduan iken, Frankfurt saltxitxak, egositakoak, eta probatzea eman zidu, eta bezero guztia, esan, ze ona. Eta fuarekin berdina, eta ze ona, eta ez da izan, eta daude gauzatzuk, geratu direla, eta beste atzu, igual esan dite, goxua dago, baina, eta, esperimentatzen. Edo hobekuntzak, ez? Nik baukat, beti eroste ditut Bilbon gainera, arategira joetenaz, areetara, nire ausora, baina gero, Bilbora joetenaz, leku batera espezifikoki hamburguesak erostera. Da, arategi bat, baina bakarrik itxitxuste hamburguesak, orduan itxinizioa. Be txal azpizuna, Idiazabal gaztakin. Hau, txuletanak. Hamburguesa pedeziak, ez? Gaina. Bai, oi askuanak bakarrik, hamburguesa normalak beba dauz, baina gero itxitxuste desberdinak. Eta hori, emototzue probatzera. Eta probatzera gainera iritzitza eskatze dotzue, zu bezeroa esaten bazara, holan betikua, edo ezagutzen botzue. Eta nik baten ezagutzat, behitu, honek gazta gutxi dauk. Baina hori hona da, gazta gutxi da, orduan, baina eurak eskatu itxen dutzuelako, ez? Edo askotan badabi, solan vegano batzuk eta probatzen. Behitu, hau oso pastosua da, ez da kurruskaria, eta plantxen itxen dozunean, desegin itxen da, apurtu itxen da, orduan. Eurak
Hobeko zabitzeko. Eta nahi eta nahi eskoa da bezeroekiko harreman hori mantentzea, eta... Hau da? Uste no esen nire azkaini behar. Nola ez? Zoragarria da, baina baita ataungo mondeju beltza ere. Ez dakit ez duzen entzago ezautzen mondeju beltza. Eta txurixa. Ataunen ez dakit txurixa ingo dan. Baita. Baina, bu. Beltza azkenean olkia moduan, odolostia moduan, baina txerri erabili beharrean, erabiltzen da, ardi haragia, eta ardiko ipia, eta hor badukagu pili barandiaran, ataundarrak, 80 urte, eta oraindik 80 kilo mondejo ite ditu urtero, hemen atango San Martina ausorako festetarako, eta gaina eman digu bere errezeta, Benetan? Hemen dauka bere errezeta, nola, betxo, osagaiak eta zenbat ibiltzen dituen. Apuntatu, 2 litro ardi odol, 3 kilo ardi gantz, 5 kilo tipula, 2 dozena porru, gatza eta pipermina. Gero estiak, alkumianak erabiltzea gomendatzen du, eta barazkiak makinarekin ez txikitu, zer horrek ziburatatzen dio, eta hor komeni da barazkiak labanarekin mostea. Eta gaur egun norbaiten nahi izan ezkero, mondejua probatu, hor badukazue, Inasita Maizaren atango erauzkin arategia, aukera bertan saltzen dituzte, eta Aitor Aldasoren troskaketa tabernan ere, badukazue aukera dastatzeko mondeju hauek. Orduan, gerturatzen basa eta egunen baten hortik, turismo pixkatiken, ataun luzia da, auzo pilo bat, eta baina, ikusgarria lekua, mendia gustatzen zaioena eta natura, hor gozamena aseguratu dauka. Joango gara, bisitan. Hori da. Eta ikusgarrixa ataun bada, honek parrengorrixa gabizena kosinatzen be, badie. Hemen txegure betegarria. Kontatu hor zein dozun, pixka eta erazaldu jendien. Hemen, behitxu, porrua jarri dut. Gero, honek bustanak bebai txikituta. Eta gero, sobrasada eta gazta krematxua, olako nahasketa baten jot. Zuzenien egin zeike nahasketa hemen bertan, edo zutik kanpo, eta gero gehitxu. Orduan, behitxu, honek joango naz betetzen. Gazta solan biltzen, eta ingo ditxut gainerre. Labian. Hori gainerre labian, ine egon arte, eskatzen dutzuna. 2 minutu. Nik danak prestatuko ditxut, eta segitxuen etorriko gara, hau zapaiak, erretzera. Gozatzera, Bidel. Hemendik usaintzen da. Hene. Nea jarri itxut goiko erretiluan. Hori, gainerratzeko ondo. Zer, horti plater batean atarako dozuz, Luzetxo baten be bai, Luzetxoa... Olako baten? Hemen borobilean. Pi. Venga, pi. Bai, ero, pa. Zuna, oza... Bai. Esaten genuen alengunea, asmatzen denean Patricia Bitelli, telebista, usainak ematen dituena, gure audientziak gora. Gora, go! Hori da, alegia. Hemen txe gure Mallorcako barrengorriak. Hemen digo, honei, bai, ekutu. Hemen egan lan dugu, hemen dik, hori hortik. Arrazidako, bai, eskain garbitxo dago, ezta? Ale ba. Nik zure erdixa jangot. Horren erdixa, kontuz, Bai, azte burua ate joka, bihar gaina plana duken hilagunek. Ez du da osa baia errenai. Eta, ja, benduan sartzen gara. Uste lehenina benduan ongo gara. Gabonetako errezetak, kaso? Aurklik. Goxuak, Oso goxuak. Errepikatzeko morukuak. Baukazue azte guerako, bi errezetak oso, errez eta merke. Agur, azte lehen gauz. Agur.